joan bai. Bai, gaurko nobeto, bueno, hobeto beintza terrematatza lortu de bai. Nola izan ala azterketa, lasaiagoa zirudien, portu eldapo gutxiago eta portu agorra izan. Bai, atzo baino hasiera lasaixoa genun, ez? Era hasierako parte hontan batez hemen Gasteiz inguru hontan, ez? Ba bueno, gero beti bezala Arlabaneko jeitsiera arriskutsu hortan ba bai ondiela eroriko batzuk, hor atento martxan beti de ondo kolokatuta oteko. Lehenengo portua ez da oso fuerte jo, ez, egia esan, baina bueno, gero ja bigarrengo bueltako benillota portua juntatuanen ekipoa jarria oso ondo lanen, dena kiston lanen du ekipo guztiek, eta bueno, ba, errematatu harra zion, eta bueno, azkeneko portu neskapatu da bai Imanolekin eta Imanol Ablarezekin eta Julenekin, eta bueno, ba, metaino ez. Gaurko diferentzia nagusia zen lehenengo zala jetxira eta gero egoera, bi aldiz gainea. Diferente izan da hori? Ba, esan dituzuten bezala, lehenengo jeitxiera izatek azkenen tentsioa areagotu ditugu ez, eta gehiago horlako bajada baten Arlabanekoa denoak egun bezala, urtero bezala kaideak egote jala, zorua ez da horla goera hobenen, eta bueno, ba, urtero egote jala kaide horiek. Orduan, lehenengo bajada izan da mundu guztiak de indarra da azke kolokatzeko, eta tentsioa handia izatea. Batez, jeitxiera honetan batez. Eskarrik asko eta gaurkoan bai, zorionak. Oida, eskarrik asko zuri.